denok aktore gea aktore izan nahi deu, baina badie gauza batzuk aktore batek garbi izan behar ditunak hasiratik. Bat, casting ez casting pasako dela bere bizi osoa, eta bi, inoiz ezingo dola pixurik eosi Donostin. Eta hiru, beti itzulial izango dela abia puntura. Hau da, ostalaritzara, berri zisten ez baina. Barre librean ere casting bat antolatu behu, eta honezkeo aurpegi berri batzuk hemen izan ditugu, gure artean. Ze politia izan den prozesu guzti hori zuekin bizitzea, zuetaz gozatzea, zegu badakigu casting batean ze gaizki pasatzen den. Eta horretik, hemen gure miresmena adierazi nahi dizuegu parte hartu dezuten guztioi. Benetan, zenbat talentu, zenbat ilusio eta zenbat ausardia. Bai, hoxe, eta gaina, ausardia ez talako belduraren ausentzia, ez? Ausardia izateko beldura izatea ezinbestekoa da. Eta gaino, saiatu ginen, saiatu ginen pixkat giro pixka sortzen, hemen platoko alfombra bat eraman gendun, han kastine kontzako, gero sofa batzutan gu ere jarri ginen, lortu genuen ez dakit, plato txiki batean gure platoan hacendado berzio moduko bat, entia bintzatu lortu genuen, ez? Ze kastin baten kontua, ez da dena kontran da hola, ez, baina ez da ezer alde. Bai, eta oaingoan guri kastinaren beste aldean egotea, tokatu bazaigu ere normalean hor egoten geha, zueke ontzeaten alde hortan. Eta ez da errexea, ez. Nik kastin gehienak Madrilen egin izan ditut, erderaz, noski. Eta hostia, aurretik nahikoa lan ez, nerbia kontrolatzen dauan digaina erderaz. Sartu eta seitxun esaten dizue. Hola, bienvenida. Mira, kolokaten la cruz. La cruz, eta hor dago. Lurrean, ekiz haundi bat marraztuta, zinta Amerikanakin. Eta bai, kolokaten la cruz horrek aurre ikusten do, ze gurutze pasatzea zoatzen ondorengo minututan. Ta hasten die, izena galdetzen. Nombre? Aitziber. Komo? Nire gurasoak izena jarri ziatenen, etzekiten, etzuen imagina hure iten, nik handi urte asko barru, ba, ez dakit, ba, Madrilen kastin ez kastin hiliko nitzeniko, han izena deletreatzen, hasten zea. A, I, C, Z, I, B, E, R. Zartun galdetzen dizu, aber, izen hori nundi datorren, da, zuk esaten diozu, ba, Euskal Herriko ama birgin baten izena dala. Eta bea galdetzen dizu, aber nungoa, eta zuk esaten diozu, Urdiaingoa, Nafarrokoa. Ziltasuna. Ziltasuna eta segundu batzuk eta gero, galdetzen dizu, berriz ere. Del País Basko. Eta justu momentu hortan, badakizu Madrilgo kastin hortan, baiezko bat emateko aukerak gutxitu zaizkizu. Ba, niri ere pasatzen zait. Ta, ez dut ulertzen, oza, jonekin ez, noski, hoxe bakarri faltak endun ez, oza, bueno, a ber, bueno, ojo, jonekin, bai gertu zetena da, saiatu die, nire izenai H-A ipintzen toki guztitan. H, Jon, J-H-O-N, J-O-H-N, J-O-N-H, ostia, hoi da, H-A jarri berra, la ostia, total, geho ez esateko. Eta plazaola abizenakin, hoi bai ez dut ulertzen, plazaola. Ez da komplikatua, plazaola, baina inontzako ez, esatean bezala, plazaola, eta zek zizu, plaza, ze pila gabe gelitzen nahi altzea, oze, ostia, kuerda ematea nahi aldezu. Azkenen laguntzen bukatzezu, a ber, plaza, como una plaza, y ola, pues como una ola, Rocío Jurado bezala. Ez da kastinazteko, modik egokiena, eh? A ber, segide zaun. Ba, eta gego galdetzen dit. Muy bien, Aitxibe, ¿verdad? Edad? 38. Ui, pues mira, pareces más jovencita. Venga, ba, ez. Kontxako playan palata pelotakin jolasen fla-fla-fla-fla-fla nabila ikuste manazu, ikusiko ezu, 2018ak txoko bakoitzean manifestatzen diala. Baina, bueno, alio. Quanto mides? Ida, benetan, hemen ematiko guaxateko beti 1,82. A ber, hemen, eski, hemen aparte bat egin egin. Ni atetik sartu nahizen momentutik, ikusi naunak badaki bat eta 50-etik, metro terditik gertu hona hula, bastante, 2 metrotatik baino. Dio, zeatio, prezitxo aldan numero esaktua jakitea, zeatik! Ba, jazta, bat 50-etik, eske Wikipedian ejartzeu, jazta, hor. Beste gauzatzen arten. Bueno, altura gaina gero pantaian, ez da nabaritzen. Osa, bilok batea jartzen baldin bat dituzue, bai, baina gero, bakoitzak bere planoak, bale, fuera, jarrineria, hola, bestela zertu guztieta. Ja, eske bilok batea jartzen bat dituzue, bai, mira, hola ze alta, hola ze txikie. Baina hori gero ez da nabaritzen, gero horretik ez da dizu egabai telebizion. Ui, telebizion altua, ematezu, bai, bestela, askatuak jokatuko nuntzea. A ber, zubakizu kastin baten, o bakizu edanok, kastin baten deskartan indutela? Ojo, guapo egia izateatik. Nere, benetan, eta etzan Gremlins pelikula, bale? Bai, ni flipatzen, eta gaina konfunditu, eta ez nekin nola sentitu. Ez, karo, berez, hasieran, aserren egon, ez nindutelako hartu, eta gaina ez nulako ulertzen, itxurak, ez,
komedia horretan adibidez, komedia bat zan, ze zer ikusi eukiko zun, ez? Gai izateko edo apto izateko, ez da? Baina gero beste alde batetik bai, jode, ba, kontentu neon, porque guapo deitu ziaten. Eta gero beste baten aldiz, ez batzutan gauza honak izate eta beste batzutan txarrak, behin? Tokatu ziaten kastin baten, ba, pertsonaje ba, interesgarri bat. Eta zan politikari bat, eta sartuta zeon ustelkeri trama batean, eta pentsatu nun, buah, ze interesgarria pertsonaje hau lantzeko, eta bar. Eta ni autoestima gaina zeruraino igo, eta jo, aukeratuko ninduten, ba, ez dakit, ba, ikusutelako, ba, matiz horiek, ba, ondo eman ditzake dela, o ez dakit, ba, pertsonaiak indarra daukelako, eta nola baita ikusi dute, ba, nik indar hori, ba, atera dezake da nun baitetik, ba, ez, kastin zuzendarik esan zian. Mira, te explico un poco, ¿vale? El personaje viene, es que te viene al dedo. Para situarte un poquito, es un político de perfil bajo, pero que poco a poco pues consigue ir subiendo, no sé si me entiendes. ¡Ostras! O sea, va, ¿interés garría? Pensé un... Es un poco tipo Pedro Sánchez. Y claro, es que entré a tu Instagram y vi que eras clavadito a Pedro Sánchez y dije, este puede ser. Oañantzun zeo ze horri? Oañantzun zeo ze horri, autoestima lurrazpia, Donostiko metro nobra eta, diretamente. Egia da, kononik kastinetan ridikulo haundikin ditut, haundik, haundik. Adibidez, behin izena eta altuera eta nundin etorren daudean agaldetu ziatenean, esan ziaten. De donde viene, Antxiller? Ala, Antxiller, berriz. Antxiller. Zanik, de Donostia, taberak. Aha, ah, y como te mueves? Zanik, con mucho salero, taberak. Me refiero a si tienes carne de conducir y coche. Lotxa? Lotxa? Bera, momentu hortan hil nahi dezu. Hil! Baina ezke, ostia, ezke, suizidatzeko ez zerreztauk ezula eskuaz, gurutze baten errintza du eta ez zerreztaukela zuri hortan. Eta momentu hortan behar dezun garaian inoiz ez dizu bihotzeko batek edo iktus batek ematen, inoiz. Beti geizki datorkizun engartatzen dira gauza horiek. Desmaio bat sikiera, baina ez, joder, ez. Antxe zeitzen nun, tente, zutik, Mari Carmenen aurren. Ta azkenen, esaten dizue esaldi hori. Muy bien, ya te llamaremos. Vale, oso ondo. Baina, deitu, favorez. Deitu, ezet esateko bali magare, deitu. Nik ezet esaten, ezet ikasi bandik, oire egia da. Baina ezetak entzuten aspaldi ikasi nun. Osa, badira gauza batzuk, aktore batek argi eta garbi izan berdi joenak. Bat, itxaroteagatik ordaintzen digute, bai, itxaroteagatik. Eta bi, zia todo botoia, ez dela existitzen kastinetan. Guztiz kontrakoa, bai, gehienetan. Ezezkoak eta ezezkoak jasotzeko prest egon behar deu. Osa, gaztetan gurasoi, osa, gaupasa egin zenezaken galetzen zenienen bezala, ez, eta ez. Bera, alderik onena da, ezezko eta ezezko artean, bai ezkoak ere, tarteka loratzen diela. Eta guztioiek batu eta kolax bat eginez, barre libre egiten ikasten deula. Eta ez da gutxi. Ez hoitxe, asko da, zubezerak!